Haupa, Joseba, Fermin Aramendia naiz eta Getarian gaude. Eta gaur Portu Txiki ahabiak erakutsi nahi dizuet. Duela 6 urte jarri nula martxan, barku baten, belauntzi batean egon nintzen bidaiatzen bakarka, Atlantikon zehar, Karibe, Afrika eta abar. Igerri nuen nire gorputzak eskatzen ziten hauan lurra eta lurra finkoan izatea. Donostin nekan pisu bat, saldu nuen, eta geratu zitzaidanakin erosi nituen lurra hauek. Eta nire ikerketak egin ondoren erabaki nuen abiak landatzea. Portu Txiki izendatu nitu nire barkuaren oroimenez eta hemen inguruko toki eder baten horrez, ez? 2000 ahabi desberdina dazkagu, 6-8 varietate desberdinak ekoizten ditut. Hauek adibidez Elliot izenakoa dira, eta ikusten dezutenez, oraindik oso berde dira, bere eguzki pizka ateatzen den, eta laguntzen digun, pizkat bere puntua baino heltzen, ez? Aurten fruta ugari dago, landare hauek behar dituzte, 8 ordu kopuru bat, varietate bakoitzak berea. Uzta garaia azten da orain, eta izango dugu abiak. Iraila amaiera, segun eguraldia eta segun neguaren iraupena eta izaten da fruta gehiago edo gutxio. Hasieratikan, zerotikan hasi nuen, ja ekologikon bertan hasi nuen, aurreneko urtetan ongarri dezente behar dituzte. Eta orduan, irakurri nun, ongarri bezala erabili nekala arrai ezurrak. Eta nola Getarian gaude, arrain ezurrak ekartzen hasi nuen, eta landare bakoitzai ipintzen nion, pixkat. Basoko zuaitzak imatzen detenean, adarrak txikitu eta jarri landarei. Eta ez diete ezer gehiagori botatzen. Hasiko gea batzen, varietate honen izena Duke da. Errez ateatzen dienak ja indadare, eta bana egin behar da, dana eskuz. Horreneko egunetetan batez ere, puntua ezagutzeko askotan iten detena da, probatu, daztatu, eta hona dagoenean, hori da koloria, ez? Orduan ja jarraitu iten dut. Ahabien propietate nagusienak izango nuke diela antioxidantia dela eta zelulen regeneratiboa dela. Nik ligertzen detena ahabia jaten ditudanean, alaiago bezala nagola, esango nizuke. Salmenta normalian inguruan iten dut. Arandanoz Portu Txiki deritzen da dakaten web horria, hor bertan jartzen du kontaktua, bai emailez, bai telefono ziteko, eta bizitan etortzeko, aukera ematen deu. Bueno, Joseba, gaurkoz bukatu deu, nahi dezunean Portu Txiki arandanuak ezagutzea etortzeko aukera izango zu, gertu gaude eta. Bueno, egunon bat izan. Agur!